Kaixo, Google Siteek aukera berri bat dauka. Begira, hemen goiko menuan agertzen dira site honetan egindako orriak, jantokiko orria edo irakasle gunea. Baina dira hemen dauden orriak, site honetan egindako orriak. Demagun egina daukagula blog bat, adibidez hau, eta blog hau gure sitera eraman nahi dugula. Nola egiten da? Horretarako Google Siteek orain aukera berri bat dauka. Orriak atalean kokatu, klikatu plusean, eta begira, hau berria da. Esteka berria. Klikatu hemen, kopiatu blog edo beste webgune baten helbidea, izena izango da bloga. Txertatu esteka, eta eginda. Begira, orain, goiko menuan agertzen dira site honetako azpiorriak eta bloga klitzen badugu, joango gara blogera. Aukera berri bat da, oraindik hemen plus honetan ez baldin badago aukera esteka jartzeko, lasai berehala izango duzu zure Google Suiteko bertsioan. Eskerrik asko, agur!